kaixo gabon pareja, Gabon. Zer moduz egin dugu loa zeugura, Jose Mari? Gutxi xamar. Aukeran gutxi xamar? Bai. Baina ondo ala gaizki? Ondo, baina ordu gutxi. Eta nire, Kristina, nire bintzat hilbeteak eragin egiten dit, eta ez dut ondo lo egiten da, hilbete izan da Ba, nik ez dut dauzu sumatu, nik arruntongi eta asko. Arruntongi eta Bai, asko? hostielen gutxi minen, laumaten asko. Hortzi da lehen ez genuen askorik egin egia esan, lo, baina, bueno, ospakizunatzen, eta... Bueno, Jose Mari, izan ere, lo ondo egitea gauza edarra dute. Urrengo egitean, Bai. Haze diferentzia. Osasun amenduk hori ez da? Noski. Eta lo ongi egiten ez duenak beti gaixotasunen bat duelako edo lo ondo egiteak gaixotasunak sortzen ditu. Bueno, Kristina, Eibarraldean izan zara gaur ratxaldean? Bai, ni, kale ikerketa egiten. Alegia, jendeari galdezka, zer moduz lo egiten duen. Zelan lo egiten duen. Hori da. Zatenetik aurkitu duzu? Bai. Batzu batzuk ongi, beste batzuk zerbaiten beharra, lo ongi iteko edo lo iteko behintzat. Insomnioa eta gero eta gaitz zabalduago dela eta esaten dute. Bai, eta batez ere jende heldua. Gazteak, hainbesteko arazorik ez du eta hori lasaiago egiten dute lo deitzen dugulo. Baina helduek, zerbaiten behar askok. Bai, entzun dezagun. Ongi lo egiten alduzu ezuek? Hola, nik gaizki. Bai. Errumekin ja gauzekin gaizki. Urte asko dakadaz, 78 endeizuraz, Baina gizonari horrua itxekotan badakatin data, azten nahi da, benga errekauetara eta horretarako badakatzen. Ondo, oso ondo. Bai. Eta zemat ordu? Ez da bit, 8 behatzi bat ordu edo bai. Ez du problemarik, lo hartzeko eta problemarik zaten. Bat edez. Haces bertean. Hombre, ez da gitzi. Oin bai, loguria daukate, horregatik, txiki bat daukatelako, baina bestela ez daukat arazo bat ediz. Oso ondo egiten du lo. Generalia joaten aizenean lo hartzen dut, gero igual ez dut itzen naiz, baina rarua da. Lo etxen dut, igual 6 euro zazpi ordu. Gau guztian lo, oera sartu eta seko. Bueno, bai, bizalde jaiki berda kumunea eta, oia? Baina bestela... Zara lo, bai. Gutxi. Eta, erremediorik jartzen duzu, zer egiten duzu? Irakurri gauean, ala musika entzun? Baina akupuntura hartzen hau, hortako. Eta, eitea lizu, efektu eitea lizu? Bai. Eta zenbat ordu egiten dizu normalean? 6 bat hola, Nik ondo pastillagin. Zure pastillak hartzen dituzu? Bai. Dano? Eta zenbat ordu? Asko pastilla hartuta? Bai, oso ederki. Ama dietan juten nahi zoera, da goizeko... Zortziter jakarte, lo egiten dut. Zer egiten duzu lo hartu ezinean zabiltzanean? Pentsa hau eta, ez da gite, jaikita eserrete, eta ez da zartzen pastillaik edo ez da... Irakurri, edo radio entzu. Ardia kontatu eta lako hauzak ez eta? Horremekien, oso erratuta nik. Bueno, ez zain hori zoratute egotea denala ez, baina, bera gala esan dut. Ez ez zarra txetzen duela, berak. Bai, ala ere, hor zuen duzun kala ikerketa hortan zuzen duzun moduan, Kristina. Gauza nabari ez alda adinaren kontua, Xomari? Edadearen alegia. Gutxi ikusi diagu, baina adinaren arabera esate dute gerotan logu gutxiago egiten dela. Gurean oso adibide garbi dauka goinera, eta hau ez da asmakizuna egia, berdaderua. Jose Mari, 46 urte, Kristina 26, eta niko 26, kasualitatea, txilipa da. Eta, Jose Mari, izen bat ordu behar dugu txura bera egunean? Ni 6 bat ordu inezkio, lo ondo eginezkero, ondo, nahiko. Ederto. Zuk? Nik 8 bat beharretxot. Alba da, 10 guztien beziate 10 zingo nituzke, baina 8 batekin bai. Eta ni 7 bueltan oso segitzen ez da, 7 bat ordu inezkero gaizki. Beraz horrek esan edik, gure ikerketaren arabera, 10 urtetik 10 urtera, ordu bete. Orduan 80 bat urterekin, kilo, orduan bai zea beste hori behar, ez da? Gauza bat da, nola edo zelan egiten den lo, eta besteat, ze jarreratan, ze posturatan da, horixe aztertu nahian gabitzak gure, ez da? Zu galetu duzu hori, Kristina. Galetut hori, bai. Ni gainera azken badauzkagu, gero Josemarik egin digun ikerketaren zera, ez da? Gutxi gara, 6 posturatan. Postura desberdina, bai, gehiago hori izango dira, baina... Nola, ez, alde batera, bestera, hankazabalka, auspez, hauzkorra, eta badaude hainbat modu. Hauek denak ez diratera kaleko jenderen artean, baina batzuk bai. Bai. Eta nola loitzen duten, hori esplikatu dute. Zelan egiten duzulo? Ai, hori ez da gehi. Arrapatzen nahi, eta igual beste, ez natzen nahi, ez da gehi. Ez da kontudatu. Osea, jartzen nahi gora behira baiak ego loitxo generalian albota. Izarak izan beste horian. Movimentuak. Ez da beraino behut zidaz izarak. Balak izuze posturatan lo egiten duzun? Hori handik gaigoro nik ez ditzera. Baina, obera sartzezanen goruz begira, ala? Ez, behar beitzen, azpeira, behar beitzen. Apadazpa da, ez egiteko. Nik ez egin diziko hori eta. Normalian gorutzo be, baina zelan
Julia zapaltzen da, albora be. Zara pelukeria da gero? Hori da. Ez, nik ez dio, preguntau nire lagunari, ero nire emaztiari. Eta ez dakizu nola sartzen zaren goruntu egirala? Bai, ni albora, bai, eskubiko aldetikan. Bueno, guk eskumakua, plazentzian eskumakua. Lau bat. Lau bat? Bai, honen. Horrela egiten duzulo. Ipurdi hola pixkat aterata. Bai. Bueno, eskerrik asko, komo aldabi? Bai, asko. Bai. Bazterrera, ez talde bat esan. Bai. Laua, hola, zea... Lau bat. Ba, Nikola xelo egiten dut. Zuke bai? Bai. Hasieran laua esan diteren nik ere ez dut oso nienten ditu, baina gero, eta bai, hori ipurdi hola aterata. Bai, Bueno, sei postura ikusi ditu gor. Bai, zuegia etxean zaudeten ongi Josemariko baina esango dizuena entzun dezazuen eta ulertzazuen, badauzkagu sei postura horiek ikusitazu etxean, ezta? Aukeratu zueko horietakoa, behar da ez zaku horretan sartuko justu, ezta? Baina hortze dauzkagu, lotxatia, konplexu bakoa, ieskorra, zintzoa, beldur bakoa eta maitasun beharrean dagoenarena, ezta? Josemari, laukoa, lehenengoa, ezta? Lotxatia Horietako bakoitzaren azterketa psikologikoa egingo dugu bere alaxen eta lehenengoa, alde batera, zeharka eta belaunak bilduta. Hala, umeak, lotxatiak dira hauek. bezala, baina erdi zean. Hau da jende gehienak hartzen duen postura. Fantasia handiko pertsonek egiten dute modu horretan. Baina pertsona lotxategiari dagokion postura ere bada. Segurtasun eza eta beldurra adierazten dituena. Alde batera eta belaunak bilduta lo egiten duena, ziakaitz xamarra izan ohi da. Kristina, beraz, Lotxatiarena, Kristina, esan du, ni nahiko lotxatia naiz. Gero telebistan jakin hazi errata pixkatzea, baina zu lotxatia zarela, zu losatzen duzu batzutan. Hainbeste ainoko ez, Guk ez dugu sinisten, hori garbitzi berrau. Ziakaitz xamarra. Ziakaitz xamarra. Eta beldurrare... Bueno, ez dala, eozinekin... Ni beldurti xamarra kaso bai. Bai. Hori bai. Lotxatia ja hainbeste ez dut uste, baina bueno. Beldurra sakamanteak kasak eta otsuak eta zelakoak. Bai, eta... Alare hor nolabait, lehen esan diat umeak amaren zablean hartzen duen postura hori, baina ez hainbeste erdia ero, ez da? Beste atzeagoa duk, ez da? Jarraituko aldugu. Bigarrena, bigarrena ikusten dugun. Komplexu bakoa edo kompleju gabea deitzen diogu honakoari. Lo postura horretan egiten duena... Bere bularekin konfiantza handia duela adierazten du. Jende artean gustora sentitzen da, izakera alaia du, eta nunai dabilela ere protagonista izatea gustatzen zaio. Loturarik izatea ez zaio batera gustatzen eta tarteka autoritario xamarra da. Ik egiten omen du lo horrela. Nik almohada azkia, nik komplikatu xamar besua eta beste ez egite horra aukitzuko dugun. Zati izan diagori? Autoritario xamarra. Komplexu baka. Ez. Nastu inagoetan. Nastu Josemari, Hirugarren postura ikusiko diagu. Bai, ja osartzen izen. Baina hau, burua almohada... bai, almohada... Burua almohadapean jarrita. Oso ondo. Horrela lo egiteak segurtasun eza adiratzen omen du. Beldurra dio horrelakoak bizitzak egunero dakartzan arazoei, beldurra ematen dio erabaki zailak hartzeak, eta nahiago du ostrukarena egin eta arazoei ies egitea. Urduritasun handiko pertsona eta sarritan genio txar xamarrekoa. Almohadazkia burua sartu eta ostrukarena hori garbi dago. Gauetan edo egiten duenean. Genio txarrekoa eta urduritasuna handikoa. Ieskorra deitzen zaio horrelakoari. Horretan ere ez, Gero esan beharko du nola egiten dudan, ez da? Nik bai. Nerea, horrengo postura hau duk nerea. Gera ikusiko duzu, ni nolakoa nahizen. Horrela, lo egiten baduzu idatzi dut zoriontsu batzu. Pertsona zintzoa zara. Eta erraz ez dutzen ez den horietakoa. Bizitza lasai hartzen duzu, arazoi ez diezu beldurrik eta ingurukoak zuregana etortzen dira aholku eske. Eskuak tripagainan jartzeak esan nahi du autoestima handia duzula. Baina arroxa marra eta egoista ere bazara zenbaitetan. Hoize idazi duk, idea zala jakin aurretik ala gero. Aurretik. Eskerrak. Ez da, Josemari asmatua ez da, bera ikertzen ibilida. Gauza guztiak ere ez dira honak. Arroxa marranik ez zikat arroa nahizen egoista behar bat izango dira hortik. Bizitza lasai hartzen duzu, ez eke, bani Josemari, ez du xamari ditzea batutan. Bai, ide ondoan behartu ibila. Bueno, nik hauspez lo egiten du, lehen izan lehen asmena sortu. Hau alduk idea? Bai, aldugu postura hori. Celebre xamarra, esan. Oera kontzientzia lasai daramatenen postura dau. Bizkarra zaindu beharrik ez dutenena. Lagun asko izaten ditu horrela lo egiten duenak eta garrantzitsuagoa, etxai gutxi. Horregatik pertsona segurua da, alaia, bizitzari aurre egiten dakiena, eta batez ere lo lasai egiten duena. Bueno, Andoni, zuk ere, hau ez duzu irakurri eta erabatitzerakoan. Sinistea komeni zaite, Bueno, nik uste nahiko zuzen gabiltzala izan ere, horrela lo egiten duenak,
ospez, eta atzetik inor etorriko zen. Inor, eta horrek ez dauka. Baina ez ditu ibiltzen zer. Postura zaldatzen dugu. Hola, baina, Bueno. Eta erreza postura zaldatzen horretaz gero iten genezake, baina. Azkeneko postura, ikusiko dugu. Bai. Burukoari helduta. Maitasun beharrean deitu diogu honi, izan ere horrela lo egiten duenak maitasun eta kariño behar handia izaten du. Haurtzaroko beldur eta amets gaiztoak erabat gainditu ez dituztenen postura da. Bakarrik ez dira eroso sentitzen eta horregatik zerbaiti helduta lo egin beharra izaten dute. Burukoari ezpada, panpina bati helduta, edo auskalo. Edo ondokoari. Edo albokoari. Umeetan eta aurretan eta bai, asko. Gure txikiak oraindik horrela. Artatxoari helduta, edo zehoze behar esku artean eta... Bueno, nik ez dakit, oso zehatza izango den ikerketa hau psikologo batzuk horrela diote. Dana dela, ez daitezte arduratu, zuek horrela postura horietako batean lo egin eta zerbait hain ona ez dena esan baldin badizuete. Hori, arazoz sakonen baldin baduzueta serioren bat, Josemari gure psikiatra, psikologoaren arekin ziatu, espezialista baten gana, baina, bueno, zeo zer adirazten du bintzat, Horrein denak ez aldiraziko ikusauziak haustez lo egiten, hau entzun da gero. Ez gainera, postura zaldatzeri baldago, hori behar beste batean azterrezak egu, ez da, baina hori ez da, hola, eumerri duzea, nik bezaldera ingo dut eta. Loari buruz ikuste ikerketa asko egiteitekela eta posturaren arabera zorrunkak atera ala esatera, eta horre martzila bat kontu bada. Soziorik ez diago jarriko, Josemari, zorrunken atari beste balitzatik, ez da. Eskerri asko, gaur gaudean ondo lo ingo dut, ez da. Bai, pentsatu. Aldala.